Ekitaldi honi hasiera emango diogu, eskerrik asko, eta ongi etorri danoi. Hemen igo gehanak, batetik ongi etorri eman behar dio lehen da bizi Xebas Kristi Azparneko hautetxia eta Udalbiltzako batzordekideari. Bestetik Filip Aramendi Urruñako hautetxeari. Eta hemen atzen ditugun bertako segurako hautetxi eta Ipar Euskal Herritik etorritako hautetxi guzti ongi etorri. 24. edizioa errez esaten da, eta ez dakit zaila izango da zenbat bertso, zenbat abesti, kuskustu hori guztien dut, zenbat abesti izan diren 24 urtetan, zenbat kilo arroz, haragi gozi, eta datorren urtekoa ez dakit, ez? Pentsatzen hasi beharko 25. denez, ze izango da. Ekitaldi honekin nahi dugu beti izan nahi erakusi nahi izan dugu, hau da 5. ekitaldi hau ekitaldi instituzionala dela, eta ekitaldi honekin erakutsi nahi izan dugu babes instituzionala holako proiektuei, holako herri proiektuei, nolabait Euskal Herria saretzen laguntzen duen proiektuei ez. 5. urtea da, orain arte aretoan egin izan dugu, pleno aretoan, sinadurak eta guzti egin ditugu, baina baten batek galdetuko duz, aurten zergatik kanpora. Eta hori, ibilbide hori pixka eta azaldu nahi nizueke. Egia da, 4 urtetan, babes eskaini digula Iparregoari, instituzionalki. Baina uste dugu, edo hausnarketa minimo bat behintzat egin da, hemendik aurrera egin beharko dira, baina minimo bat behintzat egin da, babesa eskaintziaz aparte instituzionalki ere gauza gehiago egin ditazkegula. Ez babesa eskaintzia bakarrik. Eta horregatik da gaurko ekitaldea, bizkat aldatu nahi izan dugu, pleno aretotik ona jetxita, edo ona aterata, hobeto esan da. Eta besterik gabe, garriz ongi etorria, segurara guztioi eta Filipei pasako diotitza, aurtengo adierazpenai ahotsa jartzeko. Egunon, eta mil esker gainaut, ongi etorri bero horrentzat. Bai, hainbat urte, Iparraigoa ekitaldi hau antolatzen dela, 24, inautek 28 gaituen bezala, eta ekitaldi untan instituzio pare hori edo fase hori edo ekitaldia jandezakegu. Urtero biltzen gira hemen, beraz, ekotxe honetan, udaletxe honetan, eta hautetxiek, hainbat hitz polit, eder, ere maiten ditugu, eta gero hortan maiz bego. Hoan aurten Udalbiltza eta Einaut eta pentsatu ginuen berbada ekitaldi untik gaindi ere zerbait behartzela bultzatu. Ez bakarrik primadera ederuntako egun bat egon dadin, baizik eta gero urtean zehar ere gure herrien harremanak gara ditzagun. Eta gure herrien harremanak garatzeko ez da bakarrik gure ustez instituzio mailan bakarrik gelditu behar. Eta gu, hautetxi bezala, hemen gira gure herrietako bozera maile bezala, hauteskundetan hautatuak girenok, hemendik zonbait astetan ditutzue, guk heldu den urtean. Beraz, gure bete beharra da ere uste dut hautetxi bezala, gero, gure herrien arteko lotura horiek garatzea. Zenta nahi balin badugu gure Euskal Herria bateratu eta jausi euskaraz, aurtengo leloa den bezala, gure herrietako hainbat gizarte zibileko
bai elkarte eta bai jende behar ditugu guk hautetxiek animatu lotura horietan sartzeko. Eta joan de aldian biltzen nintzelaik inautekin aipatzen nion, adibidez, guk Urruñan badugu kirol talde handi bat, Urruñarrak deitzen dena, pilota, errubia, eskubaloia biltzen dituna, eta inaute egiten induen, hemen guk badugu ere pilota taldea. Beraz, kompromiso bezala hartzen alko ginukela ere, guk hautetxi bezala, elkarte horietako arduradunak ikusi eta eiekin mintzatu, eieri erakutsi zer egiten dugun, adibidez iparraegoa ekitaldi honetan, eta zer gaitik ez, elkarte horien artean lotura batzuk lotu, sendotu, eta zer gaitik ez, kirola ipatzen baitugu, ondoko urtean, merbada, kirol txapelketa amankomun bat antolatu, pilota mailan. Ara, holako gauzak behar ditugu guk hautetxiek orain bultzatu. Kirola, kultura, kultura mailan, ditugu hemen jende asko janek hainbat gauza bultzatuak dituztenak eta hildoa ere erakutsi gaituztenak guri. Baina hortik gaindi ere pentsatzen ginuen eta hor beharrezkoa ere ekonomia mailan behar ditugula harreman horiek bultzatu. Gaur hartzen gira, bai zuek hemen hegoaldean eta bai gu han iparraldean, ekonomia mailan, badur uskinik errango nuke, hainbat gure inguruko nazio horietako hainbat industri eta enpresa potoloen menpe girela. Menpe gira, bai, zertako, eiek baitute lana eskaintzen gaur, gure biztanleri. Baina guk, nahi balin badugu Euskal Herri bat bateratua izan, behar dugu ere biztanda ekonomia mailan guk gai izan, gure biztanleri lan hori ekartzea. Beraz ez da gauza berria erraiten dutana, hainbat urte hasia dela orain ekonomia mailan ere tokiko iniziatibak eta tokiko ekonomia garatzen dituzten hainbat jende lanean ari dira. Eta gu hautetxi bezala gure bete beharretan da ere iniziatiba horiek bultzatzea, sustengatzea eta garatzea. Uste dut joan den astelenean, zela hemen ekitaldi honen barne hitzaldi bat, horri buruz, ekonomia saretu, euskaraz saretu, eta hor entzun ditutzue segur aski hainbat gauz erakusten gaituztena badugula lan hor egiteko. Guk behar dugu gure geroa, gure gain hartu ekonomia mailan ere, eta gu hautetxi bezala hor behar dugu horiek bultzatzeko. Oan, aurten erraiten ginuen, kompromisoak hartuko gintuela, hor bi kompromiso simple edo ez erresak ere berbada, baina bai kultur mailan, kirol mailan, baita ekonomia mailan ere, bultza ditzagun gure herrietako gizarte zibilean diren hainbat jende eta elkarte, iparraego hau izan dadila ez bakarrik iparraegoa baizik eta gure Euskal Herriaren geroaren hastapen bat. Ja egin dezagun lan, ondoko aste, hilabete horietan, hildo hori hainbat urrun jogatzeko. Mire esker eta mire esker ekitaldio antolatzen duzuen guzieri. Izan untza. Egunon deneri eta mire esker unat gobitatzeagatik. Niretzat aitortu behar dut lehen aldia dela segurarat edu naizela eta plazer handirekin hemen naiz zuen artean. Ez naiz Einaut eta Felipe bezain trebe, beraz nik paperarekin eginen dut. Felipek uste dut gogoz ikasi zueraz eta gibelian gordetzen zuen papera hola, baina ez du erabili. Udalbiltzak eskualegi mailako hautetxi eta udalen bilgune bakarra den einean,
babes osoa adierazten dio Iparra Egoa ekimenari, eta gaur Segura eta Uruñako hautetsiek hartutako konpromisuei, Eskoarekiko hautetsi eta herrien saretze bidean. Helburu berberarekin sortu zuen hurbiltzen senidetze programa udalbiltzak orain dela 20 urte kasik. Urteak joan ahala, ikusi dugu harremanak garatzen joan direla herrien artean. Eskoaregi osoko 30 bat herri daude parekatuak gaur egun, barne mailako kohesioa indartzeko hainbat aukera. Ari gira harreman horiek sendotzeko epe luzera begirako lankidetzak bultzatzen. Festa eta kultur ekimenetaz haratago, nahi dugu senidetzeei beste dimentsio bat eman. Eguneroko bizitzan modu praktikoan eragina izan dezaten. Horregatik ezinbestekoa iduritzen zaigu senidetzeak eremu sozio-ekonomikoaren bidez ere lantzea, eta horrela egiten ari gira beste herri batzuen kasuan. Ikusten ari gira asko dugula ikasteko elgarrengandik, izan ekonomia eta lehen sektoreko praktikak trukatzeko edo euskara eta kultura sendotzeko. Horren bestez, oraindik goiti urtean zehar Segura eta Uruñaren artean antolatutako diren trukaketa eta ekimenei babes osoa eman nahi diegu eta jarraituko dugu lanean harreman hori oraindik luzaz bizi dadin. Mil esker eta ongi pasa egun. Dobla, erdizka, ezker eta eskuin. Ezker eta hiru,